Muturreko matxismoa hilketak, bortxaketak egunero pairatzen ditugu, baina egunero pairatzen ditugu egunero ia arlo guztietan emakumeok pairatzen dugun desberdintasunaren ondorio gizara. Eta hori da guk guztiok gainditu behar duguna. Sekulakoa ari garelako sufritzen, eta badakizue, sekulakoa ari garelako sufritzen. Ia egunero esaten dut, Nazio Batuen Erakundeak kaleratutako txosten baten arabera, Europako, hemengo, hiru emakumetatik batek jasango duela violentzia matxista edo jazarpen sexuala bere bizitzan zehar. Ta nik beti eskatzen dudan ariketa da begiratzea hiru emakume, bat bita hiru, edo hiru neska, bat bita hiru, edo hiru aur neska, bat bita hiru, batek jasango du violentzia sexuala. Ta hori ezin dugu onartu. Ezin dugu onartu gure alabak direlako, gure aizpak direlako, gure amak direlako, gure maitaleak direlako. Ezin dugu onartu. Bidea egiten dugun bitartean, guk planteatzen dugun independentziarako, soberanismoarako bidea egiten dugun bitartean, ezin dugu une bakar batez aztu, gizon eta emakumen berdintasuna bermatzen ari garela gure ekinaren minutu bakoitzean.